Jarraian entzungo dugun olerkiaren izenburua hause da. Ulises itakara eltzean. Olerkia molde zulertzeko, eumeuz, Ulises eta itaka zer diren azaltzea komenigarria dela uste dut. Begira, Ulises, Homero idazle grekoaren Iliada da eta odizea poema epikoetako eroia da. Eta itaka bestalde, Ulisesen alegiazko erreinua. Ilia da poema epikoan Ulises gerlari abil eta burutsua dela esaten zaigu. Troiako guduan parte hartu zuen Ulisesek eta bera dugu Troiako zaldiaren egileetako bat. Odizean, Homeroren bigarren poema epikoan, Ulisesen itzulera kontatzen zaigu. Ulises bederatzi urtez ibili zen Mediterraneoan barna eta amaika pasadizo eta historioren ondoren itakara heltzea lortu zuen. Sarrio naindiak itakako ateetan harrapatzen du eta eumeus dela esan da aholku bat ematen dio. Entzun, entzun arretaz olerkia, ea asmatzen du zuen sarrio naindiak ulizezi ematen dio aholkua zein den. Iristen ari zara, Ulises, zeure itakara eta irrikaz behatzen duzu etxerantza. Baina badakizu zer aurkituko duzun? Neuk, eme usonek esanen dizut. Bada, begira zure etxe ohiko bozkarioa. Zure aiduru daudela esan dizute? Begira itzazu itxasuntzi aretan zurkaiztuak eta lehioetako ardau eta urdai usaina. Begira zerrukanen duzun etxera itzultzean. Aitorren seme ospea, ator usain gozotuak, eguneroko izen eta ahots berberak, aide eta onordekoen lastan eztiak, bratxuri, garagar, irin eta ardau ureztatua. Eta hilea urdindurik aitona bihurtu, esku aurreko marrak desegitean hiltzeko. Zergatik itzuli zaraitakara itakara, Ulises? Saiak soli geratzen dira etxe honen inguruan. Gida harria besterik ezta egazti galduentzat. Akituri zaude? Laget zaizkitzu hiletarriak? Egiozu kasu izarren bideari egaztiek bezala eta fatuaz dakien emeus zaharroni.